Unibertsitateak eta Mondragon Korporazioak saritu egin dituzte euskaraz idatzitako Mondragon Unibertsitateko ikasketa mailerako lanik onenak. Lehiaketaren 4. edizio honetan 2 izan dira saritu diren lanak. 2 proiektu izan dira saritutakoak, lehena 1.500 eurorekin eta bigarrena 500 eurorekin. Dakizuenez, euskararen plangintzan ari gara 60 bat kooperatiba, Mondragon talde osoan. Eta horren zabaldu genuen, sari bat emango diegu, proiektu berriak egiten direnak euskaraz egin daitezen. Aurkeztu diren 20 lanen artean 2 onenak saritu dira. Baina batez ere, lehiaketaren helburua da euskarazko ikasketa amaierako proiektuen ekoizpena sustatzea. Arizmendi ikastolan egindako proiektua izan da lehen saritua eta Josune Etxanit izan da ikaslea. Ni iazko ikasturtean, UESI fakultatean enbilen komo masterra egiten. Eta masterrari lotuta, bekadun bezala, ari nintzen lanean Arizmendi ikastolan. Ikastolan neukan lana zen IPI lana. IPI da ikasle etorri berriei hizkuntza errefortzua ematen dien irakaslea. Etorri berriek lehenengo 2 urteetan daukate laguntza berezio. Jakin nahi zen ikasleen pertzepzioak, ikaslek nola bizi zuten euskararen ikaskuntza prozesu hori. Eta hori da nire lanean ikertzen dudana. Bigarren saria Ander Lustondok lortu du, berak proiektua Elektra Vitoria enpresan egin du eta bere proiektuaren izenburua barne logistikaren hobekuntza eta muntaketa prozesuetako lan-kargaren orekatzea igogailuen fabrikazioan izan da. Saria orain 4 urte sortu zen Mondragon Korporazioko Euskara Batzordearen ekimenez. Sustatzaileek adierazi dute era honetako ekimenak lagungarriak direla euskararen normalizazioan. Lan euskaraz egiten baldin badute gazte hauek eta bere tutorek, segurazko bultzatuko diegu euskararen plangintza hobetzen eta gehitzen eta euskara berpizten. Proiektu horiek erderaz egiten baldin badira, gero betiko tonikaken jarritzen dago. 2014 urtien 758 proiektu izan die Mondragon Unibertsitatean garatu dienak eta horietatik 136 izan die euskeraz. Juntzan urtien aldiz, 715 proiektutatik 125 egin zian euskeraz. Orduen, hor bai ikusten da bilakaera positiboa egondala, ezta. Nik uste dute dudabareko berantza goiezela. Euskara lan munduan poliki baia badoa, eta nik esango nuke lana gero eta hobeagoa dizela gain baita ere. Azken urte honetan bilakaera, goruntzako bilakaera nabaritxu dela, euskaraz aurkeztutako proiektuetan, baina hala ere oraindik lan handia dagoela egiteko.